Kantuak esaten zuen, errekari mintzo zen. Kantu hau galdu dugu. Kantu hau kantatzen zuena galdu dugu. Xoriak, erreka, ura. Baina dena ongi doala esaten da. Transizioa ari da. Hori errepikatzen dute. Transizioa. Arro dira, arroegi. Eta herria, nire herria, beti da ederrena. Oianeko zuaitzerita, zeruko izarreri, mintzo zen naizeari, xoro batentzat zaukaten, xorieri mintzo zen, xoro batentzat. Kasu, kamara ez begiratu. Nik janen dautzut nola so egin, ados? Barkatu, Eliz Usatia bat ere, Ez du import. Hau zapez jauna, dakizun bezala, bidajiri buruzko dokumental bat grabatzen ari naiz, iduritzen baitzait biziki eredugarria dela, egiuntan gertatzen dena transizio mailan. Baina, zer egin duzue? gure arrakasta handiena eskuara da. Aekarekin konbantzio bat egin dugu, Bidarraiko auzo guzietan eskuara mintza dadin. Eta oraiko egunean, kasik denek eskuara mintzatzen dute. Eunandako latono eta hamarek badakite, eta beste eunandako hamarekin konpontzen gira. Eta nola zain beste pertsonak ikasi dute, hain denbora gutxiz? Eskuara ikasi dute, sare sozialen gatik, kulda ez, hori izaitea, eta badira ere horreietak, eskuara itzulpena egiteko, beraz, tresna horiekin ikasi dute eskuara. Ongi etorri Bidarraira. Pour ceux qui ne comprennent pas le basque, j'ai des oreillettes. Nola transmititu da belaunaldi egiaren historia? Herritarrek berek herriaren historia kondatzen dute. Bidarrain, mila biztanleko herri bat da. Baxe Navarrako mendebaldean kokatua. Hemen, inguramena zaintzen dugu. Mendia, erreka. Badia zinez historioa aniz, kontrahandari buruz adibidez. Zinez historio ederrak eta hori herritarrek kondatzen dute eta personaia mitologikoak bezala artiak dira orai. Lamina bat nintzen. Hene aizpekin bizi nintzen. Denek elgarrekin bat egiten ginuen. Ura garbia eta gardena zen. Gezur utxa, ura zikina dun, erreka ondatu duzue. Zaude jauna, itxoin! Zer nahi duzu? Denbora pasatutzu atxemaiten. Alta, etxina komplikatua. Zergatik ezkutatzen zira? Enau kukutzen, oian zain nau. Baduzu ahemanik egiko biztanleekin? Ez, Zazpige konexiorik? ez da. Adimen artifizialik etxean? Ez. Eta autoelektrikorik? Bate. Eta zergatik ura ez da garbia? Urik ez baitun. Zertaz ari zira? Segi esan, erroboi erreka 5 kilometroz. Zubi azpian, mendira igaiten diren tutu lodiak ikusiko ditun. Horrat, arribatzen ditun. Bastan elikatzen diten. Bidarrain, gauza enitz sinisterazten diten. Zergatik eginen zuten olakorik? Gauza pesari galdegion. Odiak ikusi ditut, dena ikusi dut. Zendak hori egin duzu? Ene alaia ezagutu duzu? Zura naia? Guai, aski. Men egiko itxandia, zinborderaz aspektuak dira parki sistemenik.
Zergatik ez idan ejan, ire anaia zela? Bakoitzak bere bidea segitzen din, inguratzen gaituena ulertzeko. Kontaidak ire bertsioa orduan, beraz. Hemen bastan zebilen hau. Erreka izigarria, ekosistema beratza, aberedi, landaredi, anitza. Espezie bakanak. Hemen topa genituen oraindik mutur luzeak. Nik elefantez nator deitzen itina, trompagatik. Maite nuen animalia hura. Goiz-goizik ikusten itina. Gibeleko zangoen gainetik zutik, ulertzen, entzuten zidatela iruditzen zitzaidan. Jendea gero eta gehiago bainatzen zen errekan. Bero handiak gero eta ardurago gertatzen ziren. Freskatzera zetorren jendea, konturatu gabe ura kutsatzen zutela. Inguru giroa zuntzitzen zutela. Mutur luzeak hiltzen ikusi nituen. Uraren eina beititzen. Anaia deitu nuen behin eta berriro. Kanaldudez. Utitzen ziren. Ni herriko xorua nintzen. Zaguekin mintzo zena. 2031an etzen gehiago urik. Baina ezin zen arazori sortu herrian, turismoa arratinan. Ikusentzunezko polo berria hori baino etzen garrantzitsua. Eta hartan bururatu zitzaion anaiari tutuena. Aldi berean herrian, gauza uniz gertatzen ziren, eta ni horretzen ezertaz konturatu. Zeidan eskauri hor, anaien ilubia filmatzen. Ur txajaren historia? Quoi? J'ai pas compris. Parce que t'as encore oublié tes oreillettes. Nik entzun dut, hausapezak. Itxain barkatu, zuekin mintzatu nahi nuke. Banator! Mailus naiz, eta dokumental bat grabatzen ari naiz. Entzun zaituztet. Hausapezak egitik kanporatu ninduen duela 4 urte eta ez dakit historiaren bukaera. Mendiko gizona ezagutu nuen. Kondatzen aldi dazue? Beraz, hausapezak egibuzia elkarretaratu zuen. Bere anaia ere etorri zen. Dena aitortu zuen, dena. Egitarrak kolera batean ziren, jo nahi zuten hausapezak. Son frère s'est interposé, tout le monde s'en est pris à lui, les enfants lui lançaient des pierres et les vieux se moquaient de lui. Il est mort sous les coups et il n'a pas été enterré. Nire anaiak errandit, hiltzean, haizea zela gelditu. Xoriak zirela isildu. Izadi osoa isil-isilik zen. Isiltasuna handia. Eta zer gertatu zen gero? Ondotik, hausapeza eritu zen, bihotz min batengatik. Ez zuen soportatzen anaia eta xorien kanturik gabe bizitzea. Erruduna senditzen baitzen. Pertsona batzuei galdetu zien laguntzea bere anaiaren hilobia eraikitzen, eta han lurperatu zuten. Hausapeza bera hiltzenean, han lurperatu ginuen anaiaren ondoan. Eta goiz hartan, haizeak berriz ufatu zuen eta xoriek berriz kantatu zuten. Xorieri mintzo zen errekari, oianeko zuaitzerita zenuko izarreri.
eskolak. Ale, berriz. Ah, vous Ez da gabe. La discussion passe en plan large. Bai, badakit markatu gainera. Ok, moztu. Elefante zator. Ena hon kukutzen, oian zainano. Ez da ezer. Laugarren estena, bigarren planoa, lehen hartzea. Bigarren hartzea. Segitzen dut. Dena erran behar dut. Mendia, erreka, zaintzen ditugu. Moztu! Iduritzen zait transizio mailan, hemen gertatzen dena... Eta oraiko egunean, denek eskola, kasik denek eskola mintzatzen dute. Edera da ez? Biziki. Gai baitu duela, amabor... Edera da ez? Aski, hemen erriko txan dira, parti hemendik, aski badu, kakazain gerretzizte.